Arratzaldeon txirrindularitza gogoko duzuen guztioi, Burgoseko itzulia, hirugarren etapara iritsi da. Etapa honetan, txirrindulariak Melgarde Fernamentaletik abiatu dira, eta Burgosera iritsi beharko dute, 149 kilometro bete ondoren. Etapa laua, ez dago menditontorrik, eta alde horretatik zer kontatu gutxi emango du tarteko helmugak edo alde batera utzita. Espaitago koska bakar bat ere 149 kilometro hoietan. Dena den, hasierati bertatik ihesaldi aleginak izan dira, eta lehenengo kilometroetan Kuniski bera ere, liderra bera ere, sartu da horrelako ihesaldi baten, baina horrek ez du etorkizunik izan. Eta 42. Christophe Edalen, hor irudietan duzuen AGBR-ko txirrindulari horrek egindako ihesaldiak, horrek bai, horrek oraingoz fruitua eman du. Lehenengo, esan bezala, Edalenek jo du aurrera, handi kilometro batzutara López Gil eta Zambrano gehitu zaizkio, eta hirurak batera ari dira egiten azkenengo kilometro hauek. Hortxe dituzue hirurak: López Gil, andaluziarra; Christophe Edalen, frantziarra; eta Gonzalo Zambrano, aurten profesionaletara pasatu den Extremadura taldeko txirrindularia. Aitor Osa, arratzaldeon. Arratzaldeon. Eguraldi ona, gehienetan bezala abuztuan Burgosen. Aizerik ere ez dago, hemen normalean honelako etapa lauetan eta inguruan inolako babesik ez dagoen inguru horretan haizeak beldur ematen die txirrindulariei, baina gaur alde hortatik ez daukate erasorik. Bai, momentu mentzat ikusten ari geanez, egualdi oso honakin, horren ikuste Burgosko itzulian normalena dala zikuan ibiltzia, eta geho bestaldetik haizia aldamenetik jotzez badu behintzat, ez du horrelako minik itzen pelotoien, da momentu mentzat ikuste dugu beste egun hauetan hirugarren eguna ja, eta beste ikusi goain arte behintzat amaniko itxureik bate. Orain arte bitarteko helmuga pasatu dituzte. Lehenengoan Castrojeritzen Water Wayland izan da lehenengo tokian, bigarren Iban Maioz eta hirugarren Ignacio Sarabia. 49. kilometroan Villadiegon jarritako bigarren tarteko helmugan Edalen izan da lehenengo tokian, López Gil bigarren eta Gonzalo Zambrano hirugarren. Aspaldiko kilometroetan ari dira hiru hoiek elkarrekin lanean, baina pelotoian ere gogotzu, batez ere France Deje eta Euskaltel. Gaur Euskaltelek Koldo Fernández de Larrearen baza jokatuko du, inolako zalantzarik gabe. Beste egun batzutan zailago izan da, lehenengo egunean Bokos Gainorrek lasterketa guztia erabat apurtu zuelako, baina gaur horretarako etapa aproposa da, eta horregaitik ari dira jotak lanean Euskaltelekoak eta France Deiekoak. Frantziarrek lan egiteko arrazoia badituzte, atzo euren taldekide batek lortu baizuen garaipena. 3:53 ikusi dugu aldea. Bai, eta hor ikuste dugu Euskaltelek bi hiru gizon jarri ditu lor aurrekalde hortan tiratzen. Contemplates Murciak hor ikuste dugu besten bat, eta diferentzia badake aurrekoie, baina nik uste karrera gaurre atzoko era berdintzuan jungo ala, pixkanaka diferentzia hori bajatzen, eta hor ikuste dugu aurtengo Burgosko itzuli ontako lider hori ez dakit azkeneko unu arte aguentako, baina momentu mentzat euna pasatzen ari da, eta hori da kontatzeguena. Bai, lehenengo egunen berak irabazi zuen, Bielorrusiarronek, Andrei Kuniskik,
Lehentxo ibili gara hor datuak biltzen eta esan genizuen, garaipena lortu zuenen ere, Asturiasko itzulian txukun ibili zela txirrendulari hau, eta hain zuzen ere, Samuel Sánchezek irabazitako erlojupekoan, bigarren tokian gelditu zen hau, 7 segundora, argi dago, erlojupeko espezialista dela, Bielorrusiako txapeldun izan delako azken 2 urte hauetan, eta lehenengo egunean, erlojupekoa esen izan, baina indartu zegoela erakutsi zuen, bokos gainean Xavier Zandio atzean utzi, eta bakarrik iritsi zen helmugara, hor, benetan, txirrendulari indartzua zela erakutsi zuen. Baina, Neilako etapa horretan, beste doai eta beste ezaugarri batzuk behar dira. Bai, badakiuna da, ba, kontrarrelojetan da oso ondo ibiltzela, hori eta da txapelduna, baina ikusi behar dugu, ba hor, puerto handi horiek iotzen, zemoz moldatzean, oen mailotakin dut, mailotakin egotien, ba beti ba, moral gehiokin egotea, baina alata guztize ikusi behar dugu lagunazko etapa hortan, nola salbatzeuan euna atzetik jende peligrosua daka eta ikusiko dugu atzeko gizona bakiu ondo daurenian ondo iotze dela bai Sánchez Pimienta, bai Xavier Zandio lenguan atze gerauza mehen ino bintzat esperantzak estazka galduta eta ikusiko dugu aber ba, datorren larun bateko etapa hortan nola moldatzean lidera. Hiruek hor jarraitzen dute, naiz eta lehentxoago ikusitako diferentziaren arabera, pelotoiaren lana bere etekina ematen ari. Lehenengo referentzia ia 4 minutukoa zen, 3:53 edo, eta oraingoa 3 minutukoa gutxi gora bera. Beraz, France de Gé eta Euskaltel egiten ari diren lanari esker, gero Kontepolis ere ari da hor tiratzen. Ba, hoien lanari esker, hauen aldea murriztuz doa. Berriro gogoratuko dizkizuegu aurrean doazenen izenak. Christophe Hedalen, 28 urte, frantziarra, 2001an egin zuen debuta. Eta oraingoz garaipen bakarra lortu du. Etorkizunekoen turrean 7. etapa irabazi zuen 2003an. Jose Antonio López Gil, Malageta ez izenez ezaguna den txirrendularia, iesaldietan ibili zalea da. Eta azkenean ekinaren ekinez garaipen bat behintzat lortu du aurtengo Andaluziako itzulian, bere lurraldean lortu du garaipena. Hau ondo ezagutuko duzu Aitor, taldekide izan zenuen da? Bai, 2 urtean gurekin jontzan Baneston eta ondo ezagutzen eta amorragoa da bat salidan banderin hori bajatzen arrankatzen asko gustatzen, askotan ikuste dugu behintzat eta aurten ba ba justu bere etxien etapa bat irabazi du eta bere etxien izatiez aparte ba etxeko taldiakin lehenengo etapa hori irabazi zuen Andaluzian eta mailotare hartu zuen da nik uste beretzako ba bizikleta munduen izan duen egeuni politienetako bat izango zuela ba urtengo etapa hori irabazi zuen Andaluzuko itzulian. Bai, eta urte batzu badaramatza honek ere bizikleta munduan 32 urte bai ditu. Bai, nekez pasauzan, urte batzu gehin ja pasauzan etzan gazteik etzan pasau. Bai, 28 eta 6 urtekin edo. Bai, bai, etzan batzu bezala, ba, 21, 20, 22 hor asko pasatzea, baina honen kasua meintzat, geho baten pasauzan, Abila Roja zen egon zan, afizionautan, da karrera asko irabazi zitun, baina guain ikuste deu, ba, hor Andaluzia kajasurrekin, ba, ba, seguro, Espainiako itzulian, ba, salduko zakula iesaldi bat baino gehiotan. Eta pelotoia bere legea esartzen ari da. 2:07 une honetan. Aurrekoen aleginak ez dut uste fruiturik emango duenik gaurko honetan. Ez, atzoko antzea, atzo 6 joa zen da, orduan ba geixio kostazitzakoen denbora hori jaiztia, baina nik uste gaur 3 jutian, ba denbora erraz o bastante ondo jatxiko iuela eta azkenian ba ikusi ahal izango dugu atzo bezala ba sprint bat pelotu jo zuen eta ikusiko dugu gaur ba ber koldok atzo baino suerte geixo izateguen da hor eskua jatzutzeko aukera iduan. Atzean 6-7 txirrendulari ari dira tiratzen eta hemen
Hiru hauek doaz, 52. kilometrotik ari dira aldeginda. Eta horrek nekea sortzen du inolako zalantzarik gabe. Bai, pixkanaka, ba, bertetzean ian indarrez beteta ertetzu pelotoki, baina kilometroak aurrera jundua da, pixkat ez baitu indarrak ondo neurtzen behintzat, askotan azkeneko kilometro hietan bajoi ondixe izatea, eta orduan izatea kontuak alkarren artean, ieskideen artean, ba, diferentzia geixi ikustea orduan kilometro batzu pasatago hasieran ez da alkarrekin horrela diferentzia hondiri ikusten, baina orduan nabarmentzea zein dauan formaz ondo eta zein dauan gaizki. Hor ikuste Euskaltel da La Francedelle tiratzen batek esperantza dakelako etapa bat irabazteko eta bestiek atzo irabazita daurelako, ba, konfiantza osua dakelako, ba, beste etapa bat irabazi leikiela. Bai, atzo Jaweni Utarovic bielorrusiarrak lortu zuen garaipena, ez genuen txerrendulari hau ezagutzen, baina bizkorra dela erakutsi zigun, eta gaurkorako ere horrek konfiantza handia emango die. Hor da Jorge Azantza naparra jotake, aurrekoekiko aldea murriztu nahirik, eta berarekin batera lanean ari dena Ogelien Duval da, Francede Jekoa, 128 zenbaki duen hori. Kontepolis Murtziakoek ere badute norbaitengan itxaropena, naiz eta sprinter peto-petorik ez izan. Zerrenda horretan behintzat ez dugu horrelako txilendurarik ikusten, ez da? Ni neu behintzat horrela behitxu batea ez dut inorre ikusten horrela sprinian konfiantza eukitzeko eta tiratzen jartzeko ez dut momentu honetan inorre ikusten, baina behiek gu baino hobeto jakingo da eta testakit. Manuel Vázquez behar bada. Manuel Vázquez geixo nik uste, ba, talde txiki bat ailauta, ez zati iruditzen pelotoi osu ailauta hor irabasteko aukeraik eukileikienik. Baina postua gehiten ditu bintzat esprinetan eta horregatik arituko dira lanean. Ordoa liderra ere gaur itxura baten beraren zate, eta bere taldearen zate ere etapa lasaia. Iesaldi horrek bere taldekideak ez ditu gehiagik eskatzen eta gainera badakite beste batzuk etapa garaipenaren bila joan beharra daukatela eta lana beste batzuk egin beharko dutela. Beira, nordoa nor. Arsenio González. Jaiotzez Burgosekoa da, baina txiki-txikitatik Bizkaian bizi da. Baina urtero gonbidatzen dute Burgoseko itzulira eta hor zi joan. Pedalik eman gabe, askoz, garai batean baino oso lasaiago. Bai, eta uste ohandikan bizikletan asko ibiltzeala, aituta daka behintzat ohandikan kilometro desente jeitxula eta ibiltzean apurra alduenek eta azkarren ibiltzeala. Ba, lehenago ere aspertzeko baina ibilita badago Arsenio, urte mordoa eman zuen profesionaletan. Bai. 16-17 urte emango zituen. Eta lan asko inda beste entzako, bai, eh? Bai. Azkenen gortetan behintzat, roamingerrentzat eta asko. Bai. Da, egondan talde guztietan tokatu zaio beste batzuta lan egitea. Bai. Berak ere garaipen batzu lortu zituen. Bai, ordizin esaltzuan irabazi, azkeneko urtietan kelmekin. Ba, balitik, eh? Eta, bai. Eta mapeirekin usteot getxon ere irabazi zuela. Bai, eta igual. Bai. Eta bai. Beste garaipen, garaipen gutxi, baina geixen bat talde gizon bezala balorauta egote zen, eta bai. Gaina oso estimago izate zen talde danetan. Ba, bai. Hor pelotearen aurrekaldean doazen gehienek egiten duten lana askotan egitea tokatu zitzaion Arsenio Gonzalezi. Iesaldi bat harrapatzeko edo pelotearei erritmoa jartzeko edo danarako txilindularia proposa zen eta ez lautadan bakarrik. Aldapan ere ondo moldatzen zen. Pelotoia apurture bai, imagina bat puertotan tiratzen jarri eta pelotoia puzkautzen ikusitakoa gea, ez bordekan bakarrik ez, beti gorare oso ondo moldatzen txirrindularia bai.
Bien bitartean aurreko hirurek hor jarraitzen dute. Baina aldea gero eta txikiagoa da. 33 kilometro tapiku gelditzen dira eta aldea minutu eta 43 segundokoa. Orain behar bada pelotoikoak pizka bat eusten saiatuko dira. Ze bizkorregi errepatu eskero azkenengo kilometroetan ez da bakerik izaten. Ez, beti ba pixkate minutu ingurura jaiste denean pixkate ba pelotoiko gizonak tiratzen dikoazen horiek pixkate hanka jaso izan de eta horrela ba hauei hortik handa 10 bat o 5-10 kilometro falta dien arte ba laga aurrien jundexen atzetik erasoak hasi ezkeo ba jendia fresko dona atakatzen hasten bada ba orduan zailo da karrera hura kontrolatzen da. Oain hauek aurrien dihoazen bitxartian, gauzak oso ondo dihoaz pelote jantzako. Alde eginda dabiltzan hiru txirrindulari hauetatik biri buruzko xehetasunak eman dizkizuegu, biak ezaguna direlako, bai Christoph Hedalen frantziarra eta baita López Gil ere, gutxien ezagutzen duguna eta ezagutzen duzuena Gonzalo Zambrano izango da, 25 urte ditu, aurten hasi da profesional mailan eta horregaitik jendeak ez dauka ezagutzeko arrazoi askorik, eta, bueno, ba, datuak biltzen hasita, esan behar da, Euskal Herrian ere ibilitakoa dela, beste asko bezala, afizionatu mailan, eta Aitzondo klasikoan, iaz, 2007an, bigarren gelditu zela. Ba, Euskal Herrian duza marrazi da profesional mailan. Euskal Herrian afizionatu den, karrera on asko do, hasi Bizkaiko bira, Balentziaga, Aitzondo, Lasarten, bai, Legazpin, nik uste karrera asko eta asko dauela eta kanpotikan jende asko etortzeala. Hor ikuste Kais de Par jarri dala Paulo Lastras uste dala, ez dakit ze intentziokin jarri dan hor tiraka. Baize, oiek, oie bai, ez daukatela esprinterrik. Hona ekarri duten taldean, Rujano, Joan Orrak, Pablo Lastras, Marlon Pérez, Fran Pérez, Joaquín Rodríguez, Xavier Zandio, eta Tani Moreno. Azatzen zaizkigu. Pato, eta malau, orain. Apurka, apurka, diferentzia beherantz. Baina pelotoia presa hundirik ere ez dauka, oraindik kilometro desente gelditzen dalako. Eta lehen hau esan bezala, hauek garrapatu ezkero, beste batu saiatzen dira. Eta une oro, kontrolatu nahi duten taldeetako kideek, ba, sufritu egin behar izaten dute. Bai, eta segun aurrian zenbat indar don, ba, atzian geixio sufritu behar. Eta egun hauetan ikusten nahi geha, egunero bai Extremadura eta bai Andaluziak nola idian korredoriak eta sartzen iesaldetan horrelako karrerak ba proetxeo biherra dake, ba behi entzako oso importantiak izatea eta orduan ba pixkat biztatziak ustatzeko ba esponsorrak eta ikusteko bor da biltzala eta jendiek ikusi daixen ba esponsor hori nola bilen ba burbezko birietan korritzen. 28 kilometro baino gehiago gelditzen zaizkie. Eta aldea, hortxe, minutu terdi pasatxo, hor inguruan dabil, azken kilometro hauetan. Hauek gehiagora ez dute egingo, eta atzekoek oraingoz eustearekin nahikoa dute. Gero, azkenengo 10 kilometroetan edo, ja, bat egiten saiatuko dira. Hortxe datoz, Frantze de Jue taldeko txirrendulariak, Kontenpolis Murtziakoak ere bai, Keiz de Parniak ere bat emate pini du hor, eta orain pixka bat eskutatu direnak Euskal Telekoak dira, orain arte bi hiru txirrendulari ipini ditu hor Jon Odriozolak, baina orain une honetan pixka bat atzerago daude. Bai, obia de beti ba, pare bat gizon ba, azkeneko momenturako gordetzia koldoi launtzeko oain dana jarri ezke hor tiratzen, ba, geho koldo bakar-bakarrik geratzea eta oain gorde ezke hor pare bat gizon hor azkeneko 5 kilometro horietako baki oso zaila izatea la, baina
baina han eskuba bota eskeo koldoi, ba, seguru eskertuko bola, eta terrasio ingo sakola ba, etapa irabazteko. Frantziarrek bintzat, gogo handia daukate, eta sekulako lana egiten ari dira hor. Bat, hogeita hamazazpiko referentzia eman diete oraintxe bertan. Aldein dagoi, pelotoikoi, kasu honetan. Baina gu, badakite, iesaldea kontrolpean daukatela. Eta nik uste, Kaiz de Par hor aurrekalde hortan tiratzen baino behixo, aizien bildurratik egon goiala, abanikon bato itxeko ideetan, o bestela, ba, korteik ez harrapatzeko, zandiokin nik uste, ba, akela, bai, intentzioa buelta irabazteko, eta horreatik egon goi hor ondo kolokauta aizien bildurra horiatik. Berri hori Jorge Azantza, lehen tokira pasatu da, aurrez ere hainbat kilometrotan tiratu behar izan du, eta aurrerantzean ere gauza bera egin beharko duela iruditzen zait. Pedrosa de Rio Urbel duzue orain pasatu duten herria. Eta pelotearen itxura ez da bat ere aldatu. Aitor Hernández horrik uste dugu tiraka lehenengo postoietan, Azantza eta Aitor Hernández momentuen ikustetu, eta bestia ba, pixka eta atze hosi ikustetu. Bide hauek pixka bat estuagoak dira, baina orain arte pelotoiaren zat, ieslariak harrapatzeko bide oso aproposa izan dute. Ba, eta guainan ikuste ez dakela txarra, estu odaleno baina oan dikane, ba, kurbeik eta ez baldima da, nik uste diferentziak bajatzeko nahiz da estuzio izan, pelotoia luzeuta jutea, baina diferentzia bajatzeko ez da txarra izaten. Hor bideak egiterakoan bihurgune asko egin beharrik ez dago. Ez da ke amenguen itxureik. Ez. Hor traba gutxi dago bastarretan. Bai, hor txofer zuazela lo hartzeko arrisku gehiago dago, bai. Beste zer baino. Hogeita lau kilometro eta zazpireun metro gelditzen zaizkie helmuga harrapatzeko, eta hor minutu eta berroi segundo bueltan dago diferentzia. Gaur egunkari baten irakurri eta Scott nola kanpoa geratzean Espainiako itzulitik, horiren ikuste ba beste martillazo badala talde horrentzako, leno turrien pasautzakona pasauta, oain berriz Espainiako itzulitik golpelatza kanpoa geratzea, nik uste ba oain dazken esponsor horientzako urrungo urteako ze pentsau emango bela, eta ba, aber, ikusi biako dugu, ze pasatzen urrungo urtean talde horrekin. Bai, eta txarrena da, bueno, azken baten, horren arrazoiak inok ez dituela ematen. Zergaitik utzi dute kanpoan, edo zergaitik hori bai eta beste batzuk ez. Ba, hori betiko kontua da, hori batekin da, urrungo beste batekin da, eta guantxe bat izorratzea urrungo beste bat, eta aspaldik urtietan txirrendularitza horrela abil. Kontu, kolpe desentia dela iruitzezat eskotentzako. Zabantzarik gabe. Dena den, txirrendularitza munduan, ja, behin honezkero ezerk eskaitu harritzen, egunero albiste txarrak entzuten ohituta gaudelako. Aste honetako izan da, Emanuel Zelarena ere. Eta aizea ipatu dugunez, aizea errota horiek ikusita argi dago, aixerik ez da behela? Bai, pixka moitze ziren, baina oso gutxi. Bai, ez da biltza. Baina, seguro, hor pelotien dihozen gizon horiek bildurreko dela
Burgos ezagututa nola dan, aizia jotzeko bildurra eukitzea horrelako itzuli hauetan, Asturiasen ez, Asturiasen abaniko ikesteingo aiziatik, han aldapagatik itxei abanikoa, baina Burgosen aldrebez, Burgosen aiziekin askotan ebak izan da. 20 kilometro elmugarako, Mansilla de Burgosetik pasatu dira oraintxe bertan, alde eginda doazen hiru txirrindulari hauek, Christoph Edalen, José Antonio López Gil eta Gonzalo Zambrano. Eta pelotoian, Franse de Jeko bi gizon, eta euren atzetik Euskaltel Euskadiko lau behintzat bai. Euskaltel Euskadi atzoaldian zer iso, eda lan eiten ikuste deu, dana nola ikusen horra aurreko postoietan jarrita, eta... Bostere bai. Bai, eta ikusiko da, berre azkenian zuerteik izateuen, ba, eta hori irabazteko. Bat amazazpi, aldea gero eta txikiagoa. Elkarrekin oso ondo konpontzen ari dira, baina hori ez da nahiko izaten pelotoiko gizonei hauek harrapatzea buruan sartzen bazaie. Eta nik uste buruan ondo sartuta akela ikusita diferentzia nola ikuan bera eta ikusita pelotoiak daman itxura hori ikusita. Hor alkar ikusteko aukera izan da. Bai, tontortxo horretatik. Bai, ieslariak eta pelotoiak eta seguro pelotoian trankeizion goiala aurrian ikusi dituen momentutik. Ia aldapadik bat berean ez dago 149 kilometro hauetan, baina hortxe izan dute, bueno, igoera txiki hori, ez puntua garria, baina 20 kilometro asko inezkero eta bizkorioan ezkero, dena egiten du kalte. Bai, hau zautze repetxo txiki bat da, ez da oso gorra, kilometro terdi inguruko luzera du, baina ez pelotoia apurtzeko eta behintzat ez zati iruditzen. Gutxi gora bera, urtero rekorrido antzekuek itxio, antzeko... Bai, aurten etapen orden aldatu dute. Normalean Burgosen bukatzen dena beti azkena izaten da, aurten ostera Neilako lagunetako utzi dute azkenerako, etapa erabakigarria izango delako. Bai, normalean Neilakoa beti hirugarren, laugarren etapa izan, baina eta gero beste askotan banaka batzutan behintzat kontrarreloj horire ipini izan zen, beste urte batzutan Neilakoa bakarri, baina beti normalean zuk esan dezu moduan, ba Burgosen amaitze zen azkeneko etapa hori. Eta Euskaltel Euskadiko txirrindulari guztiak ordoaz aurrean, denak, lehenengo 15en artean sartuta denak. Bai, eta honena hortxe jutia da, ikusita barrisku hori dauela, bai ze pixkat ateatzen mau mozteko, ba, bordanak alkarrekin bat indajun ezkeo, ba, behozen estuzun etorri ezkeo, ba, dana batea indarretxeko, ba, nik uste honena hori xe duela. Franse de Jekoak, entzat gogotik ari dira lanean, eta Euskaltelekoak ere bai. Jorge Azantzak kilometro batzuk egin ditu gaur, eh? Hor, diraka. Bai, hasi genetik botatzen hor ikuste dugu aurrekalde hortan. Aitor gutxixi ikuste dugu, baina Azantza bintzat une oro hor ikuste dugu lehenengo postu horietan. Eta bai, setira, Jon Odriozolaren agindupean Euskaltel Euskadik Burgosen dituen gizonak. Tor Anton, Jorge Azantza, Koldo Fernández de Larrea, Antxon Luengo, Aitor Hernández, Iñigo Landaluze, Alan Pérez eta Iban Velasco. Eta tendenak hortxe aurrean daude. Kuik este horri ikuste dugu eskubiko aldetik nola azaldu dian da doiek ez ozeiteko bako guakin ikustetu. Bai, beste egunen batenera saldu dira. Esprinetan
egunen baten zera sartu da, uste dut, Wieland sartu dela. Eta behar bada, horrekin izango dute itxaropenen bat. Bai, izan lekia, ikusita ba aurreko honetako baitxura, ba berekin konfientza badakela etapa horren jokuan sartzeko. Minututi bera dago unenetan aldea. Astanakoak ere urreratzen hasi dira. Atzo Baikusek hirugarren tokia lortu zuen esprinean eta behar bada horrekin postuta edo. Bai, eta atzo Baikusek oso urrutitik jo zuen, oso ondo hartu zuen errubera bestiak eta irabazi zion, baina seguru Baikus ba, gaur beste erabatea jokauko guela eta horre aurrian ikusteko aukera izango deula. Joan Belasko da orain, Euskalteleko txirrendulari hori. Jotake ari da Iban Belasko. Eta atzean Igor Anton. Honenako lana kontu etorriko zaizkio apurka Espainiako itzulirako sasoi puntu hartzeko. Bai, pixkanaka ba, forma hori fintzen juteko, nik uste kilo sobraut ez dola horrik uste oso fina dola pixu aldeti, baina ba, forma hori hartzen juteko horrelako berotoiek eta itzuli honta hartuko itxun berotoiekin nik uste Espainiako itzulirako puntan jarri lehikiela. Orain hilabete erdi oso ondo ibili zen Suitzan, etapa ederra irabazi zuen eta lau bat egunetan liderrera izan genuen, eta gero bukaeran ere onenekin batera izan zen zailkapen nagusian, gero arrezkero korritu gabe egonda, aurreko igandean Urkiolan parte hartu zuen, teorian ondo egonez gero berarentzat lasterketa proba aproposa da, baina ikusi izan ez zebilela ondo eta lehenengo bihurgunetan gelditu egin zen. Eta hemen, ba, Neilako etapa ere berarentzat aproposa da, baina horretarako sasoi betean egon behar du. Ba, Urkiolan jaia ikusi izan lehenengo igoera eta geho une baten tiraka nola jarri izan da, han tiraka jartziak esan nahi zuen, ba formaz etzola ondo eta etzaletori Urkiolako karrera disputatzea, eta geho ikusi genuen, ba, bigarren igoera azteko momentu azita zeituen ja nola atzea gero izan da, ikusi beharko dugu, ba, ber laguna zen aurre hasio ikuste deun, o berdin segitzeuan, hor laguna zen berdin segitzen hau ez da oso itxura onak ez dio, baina nik behar jakingo gauza nola itxen nahi dan, da askotan nahiz da guk amendik gauza bat ikusi, behar gedazki nola in behar dian gauzak ino baino beto, eta ibiltzez bada, ba, gehu ikusiko dugu Espainiako itzulien, baina ordura arte nik uste pake-pakean lagatzia la honena. Hiru bat azte gelditzen zizkio, behar de moduan jartzeko. Nin neu bintzat Urkiolan nahixoko nuen hobeto zio eotia. Hiru azten faltan gauza bada tope jun baldin mazan da hanka jaso bazuen, ba, bueno, bale, baina tope jun bazan da atzea gara du, etzatea asko guztuko. Beste gauza da hanka jaso baldin mazuan, hori ja, ba, diferentia da, baina hori behar ikusiko seguru, ba, gauza nolein behar ditun. Pelotoikoek ez dute hankari jaso nahi behintzat. Hor jotak ari dira, Euskaltelekoak eta Frantze Deiekoak. Arroialetik ari dira pasatzen. 14 kilometro inguru gelditzen zaizkie gaurko etapa bukatzeko. Eta kilometroik interesgarrienak izango dira inolako zalantzarik gabe. Euskaltelekoak etengabe ari dira tiratzen eta Frantze Deiekoak ere bai. Hauek daramate pelotoiaren pisua nolabait esateko. Tarteka, kontenpolizikoak ere sartu dira, baina gehien bat, bi talde hauek. Ba, eta guain ikuste dugu, azantza ja pixkate iskute guindela, ja ba, bestia jarri diala tiratzen da. Igor Anton bera ere hor jotake ari da.
Bai, azantza, ja, kilometro batzuk indituta nik uste ja kastigote ongoala, eta bain ba beste batzun turnua da. Horrik uste dut berrago izan. Alan Perez, bera ere, bai? Bai. Normalean Alan Perez batzutan koldorentzat esprina prestatzeko erabiltzen duten gizona da, baina gaur, badirudi, lehenengo beste zeregin batzuk izango dituela, eta gero ikusi egin behar. Behin ja berrogei segundura eta jatxi ezkeo aurrian ja pixkate etzitzen hasiko ia, eta seguru no, geratzen baldin maia aurrekuak Malageta ez dala gerauko, Malageta seguru no, ba beste bixe erasun bajoko iola pixkate flakaiatzen azte maia indarrak, baina baina beste labentzat momentuan gauzak oso ondo ikuaz pelotoi dana sprint bat ikusteko. Frantze deieko txerendulari hori, Franzi Mugei, da? Eta gero batzetik, Euskal Teleko iru lau doaz hor. Eta fijatzen mazera horrekin kulotia, kulote motza daka, baina isia belaunea ino da ma, luze luze inda ez du normalean askoek ematen hain luze, baina pixka da harritxu itxezat, eskartin egibili zantzuan horlaxe kulotia luze luze isia belaunea ino, eta horrek horrelaxe da, ma, horrei behitxu, euskaldeleko behitxu, alde harra dago. Berez ere txerendulari txikia dela ematen du, eh? Bai, motza. Kulotio gugo luze txomostu inbiar. Kilometro gutxi, gelditzen dira helmugara iristeko. Quintana Duñasetik ari dira pasatzen orain. 12 kilometro, hortik helmugara. Hor ikuste dut jendeak erizan dagoela, seguru bero dagoela, eta jendeak itzalien bai. Jarrita. Hobe gerizpean, bai. Hauze da, lehenago aipatutako herria. Quintana Duñas, horti pasatu dira hiru ieslariak eta pelotoia ere, oraintxe ari da herria gurutzatzen. Orain arte egindako lanari jarraipena eman nahi diote Euskal Telekoek, Alan Perez ari da orain hor pelotoiaren buru-buruan. Eta falta diren kilometroa falta izan da, ja laizter harrapatuko dituzte. Eta bera azkenean, ba, koldok txapela ipintzion hor bestiak indako lan horrei txapela ipintzion zaila izangoa, baina ber aukere iduan txapel hori jasteko. Bueno, eta aurreko hiru hauek indartzu ari dira tiratzen. Pelotoiko gizunak atzean utzi dituzte eta, eira, hor, mostu egin da pelotoia. Bai, hor batematek indarrez justu xamar da pixka moztu inda bai. 10 kilometro. Helmugarako. Benetako ordua iristen ari da. Hau egatzera begira. Badakite euren abentura horrek ez daukala luzarorako etorkizunik. Baina behintzat, eurek ez dute amorerik emango. Harrapatu egin beharko dituzte. Bai, horrik usitu ja atzea behira, ja deskonfiantza hori atzetikan urre datozen deskonfiantza horrekin, baina momentua alkarrekin ondo arrelatzen nahi dira. Hogei segundu baino ez, 8 kilometro eta 800 metro, helmugarako. Christophe Dalen, López Gil eta Gonzalo Zambrano izan dira gaurko protagonista nagusiak. Bueno, horra saltzen zenak eta gero pankarta erakutsi digunak gauza bera ezioen, baina bueno, hor nunbait kilometro baten gora beran hor izango dira gauzak. Esan bezala, hanke egin da ibili diren txirrindulari hoiek laizter bukatuko dute
euren abentura. Eta hor, Extremadura taldeko txirrendulari batek kurpil zulatu edo izan du, benetan une txarrean. Bai, hor une hortan pintxazo hori, ba kostazko zako berriz pelotoiekin bat itxia ikusita pelotoien hola joan, koste ingozako bat itxia, baina beti kotxe hartien da sartzea eta errazio bat itxeko aukera izatea. Geoz baldin maizu ebintzat sanzion bat ipintzen. Zerkapen agusiari begira zeregin jaundirik espadaukazu, segundu batzu galdut ere. Bai, baina askotan diruan... Bai, hori ere bai. Batetik izatea segunduak eta bestetik ba, diru aldetik ipintzian sanzioiek. Horrek mi gehiago ematen dizue. Bai, bai, seguru bat. Porque geho premisuetati deskontatzei jo eta orduan... Ba, pelotoia begi biztan ditu hiru hauek, 15 segundoko aldea baino ez dago eta hauenak egin du. Inertzia utzez ari dira hor aurrean pedalak ematen, baina eurak argi daukate ez dutela zereginik. Hor ja, pentsatzen jongo ja, ba, oain pixkat, behindarroi pixka gorde eta berre pelotoi eusteko aukere egizate den denboraik galdu gabe bestela berriz arrisku bat egotea. Leheno iezin da jutia eta gehore iezin da jutia, baina pelotoien atzetik. Eta horrelako kasuetan egun guztin iezin da eta paliza handixe hartzea. Sei kilometro pasatxo eta pelotoia hauekin bat egitera doa. Baina, ziur gaude bat egin bezain laster beste batzu saiatuko direla. Lehenengo, zuk esan bezala López Gil bera. Bai, hori nik... Ondo esautzen duzu. Bai, porque beti gauza berdintzu egitxe itxu, eta orduan ba, ikusi duanien ja ba beste bikotia gera dela, ba bea aurrea naiz da jakin, harrapoko dela ba beste kilometro bat, o bi itxema itxu, baina azkeneko une arte jotzeuan horietakoa da, eta jakin da, harrapoko dela gaina. Hortxe da, Jose Antonio López Gil, oeta amabi urteko txirrendularia, Malagakoa da, horregatik ditzen diote Malageta. Aurten, garaipena lortu zuen Andaluzian, hemen ez du horretarako aukerarik izango, gaur behinipein, beste egunen baten behar bada, gaurrez. Eta atzean, hasi da movimentua. Hor, badirudi, Scott taldeko txirrendulari batela. Tinkofekoa behar bada. Richie Serrano bai, Richie Serrano. Richie Serrano eta berarekin batera Quick Stepeko txirrendulari bat atera da. Bai, hortxe dago. Giovanni Visconti. Italiako txapeldun izan dakoa. Bai, lehen gortian Italiako txapeldun da aurten Italiako giruan lider egon dakoa. Bai. Ba, Visconti eta Richie Serrano. Kilometro gutxi gelditzen dira. Bost inguru. Elmugarako eta hortxe daude. Serrano eta Visconti. Biak ere zelkapen nagusian urruti. Serrano pelotoiarekin batera heldu zen lehenengo etapan. Eta bestea Visconti oraindik atzerago. Leno aurretik jundien irukotea aurra baino indar geixokin, baina alata guztize ba pelotoia atzetik oso urre eta ez du arazoik izango. Bai Visconti eta bai Richie Serrano pelotoiak harrapatzeko arazoik ez du izango banik. Richie, lehengo igandian espero gendu nobeto si urkio lan, ekipuare
ikusi gendun nola lania jardun zuen, baina keoz ginen aurra aurrien ikusi eta ikusiko dugu, berre larun bateko etapan azaltzen zakun. Pelotoia geroago eta gertuago daukate hauek, eta Bizkonti dagoeneko hasi da atzera begira. Beraz, ez dira luzaurako. Ritxire azkeneko urte honetan nahikoa flojo antza, horre arazo batzuk eta euki ditzaitu udaberrin da, baina beste urte batzutan ikusi izan den bezala, ba urten gutxi zamarri ikusi dugu. Hortze duzu pelotoia, luze eginda, azkenengo kilometroetan sartuta daude, Burgos Monumentaleko txerendulari bat jarri da orain buru-buruan. Eta horrein dipat bestere bat zaiatuko da, hor, rago hankeko bat ari da hanka egin airik, baina indar gutxirekin abiatu da, eta ez du tarterik lortu. Baina pelotearen erritmoa behintzat bizitu egin du. Burgosera iristen ari dira. Eta normalenak gaur esprina ikustea litzateke. Baina ikustea atzo bezala ba esprina ikusiko dula eta aber esprina hortan atzoko gizonei ikustetun o beste bakarren batzuk azaltzez askun. Hiru kilometro baino ez. Elmugarako. Badirudi pelotean barealdia dagoela. Ez luzarorako seguru asko. Ez, hiru kilometro faltan barealdi gutxi izatea normalian, baina beti arnaz pixka eta hartzeko, ba, beti geldialdi txori izatea, baina hor ikuste dukuik estepe nola jarri den berriz horre aurrien, da, eta hortik handa helmuga bitxertian jaztetuzte barealdiri ikusiko dunik. Hai, pare ba kilometro gelditzen zaizkie. Metro batzuk gehiago, baina azken baten pareba kilometro eta hor erne ibili beharra dago, ez dago deskuidatzerik. Eta eskerreko aldetik beste baten alegina. Uste, De La Fuente. Bai, eskotekoa. Eskot taldeko De La Fuente, bi kilometro baino ez tira falta. De La Fuente aurten oso txukun ari da. Aurreko larun batean Donostiko Klasikoan ere mendiko saria irabazi zuen eta iaz Euskal Herrian lortu zuen garaipena Laudioko sari nagusian hain zuzen ere. Bai, iaz bakar-bakarrek helda zen Laudioko sarian da eta urten ikusi dugu baten baino gehiotan aurrekaldian. David de la Fuentek metro batzuk lortu ditu baina ez dut uste nahikoa izango denik. Pelotoiak ez dio inori baimenik eman nahi hiru lau talde esprinean garaipena lortzeko gogo biziz daudelako, batez ere France Doye eta Euskaltel. Hortxe dago, David de la Fuente, kantabriarra. Scott American Beef taldekoa. Horten Espainiako itzulitik kanpo utzi duten taldea. Oraintzu arte, Saunier Duval izan da. Orain. Diru laguntza berriak lortu eta muturreko latza hartu dute. Baina behintzat, lasterketa guztietan euren burua erakusten ari dira. Pelotoiak ia harrapatuta dauka David de la Fuente ere. Hor ja ikuste dugu esprin hori nola hasidan ja. Bai, eta Koldo ondo kokatuta doa, eh? Bai, atzo baino. Hor zazpigarren, zortzigarren, hor da Koldo Fernandez de Larrea. Dagoeneko Quick Stepeko txirrendulari bat bere lana egin ondoren bastertu da. Hor dator Koldo, erditi dator, ea zer egiten duen itxura baten indartzu. Hortxe dator Koldo. Oso ondo. Bai. Indarra hundiz eta aurre hartu die denei, berak lortuko du garaipena, Koldo Fernandez de Larrearen garaipena, eta itxura baten errezamar. Bai, eta oso urrutiki jotako esprina gainea, urrutiki gazi da esprina, baina ikusi dugu oso indartzu aldo dela eta azkenean ba
ba, bere taldekoak inden lan horrei azkenen txapela jarri dio. Ba, hori izaten da taldekidentzat ere saririk onena. Hortze do, Koldo Fernandez de Larrea, Arabarra, Gasteizko mutilak, denboraldi honetako laugarren garaipena lortu du. Merezi zuen azkenengo asteotan oso ondo ibili delako, baina beti izan ohi da esprinterrentzat posturi txarrena bigarrena izaten dela. Eta azkenengo egunetan bitan zuertatu zaio hori. Madrilgo itzuliko azkenengo etapan bigarren izan zen, eta lehen gogunean Getxoko sari nagusien ere bigarren. Bai, eta gaur ba, tokatzen zitzaien irabaztea. Begira, goitik ikusten da esprina ondoen. Bai, bai. Begira nondik abiatu den, hor seigarren edo zazpigarren zikoan, erdi-erritik abiatu da. Eta pizkanaka tannak gainditzen joan da. Atzoko irabazlea bere eskerraldean dagoena da, milraneko txerrenduri bat oraindik eskerrerago, aurretik Quick Stepekoa, baina sekulako indarra erakutsi du Koldo Fernandez de Larreak. Begira, denak kurpiletik atera egin dituela, esan daiteke. Oso erraz, eta esprina luzia, hor urrutiki jo du, eta ikusi du erruberan jundiela, baina alata guztizea, bizikleta baten aldia atea dio. Konfiantza hundiz atera da, eta atera dan une beretik ikusi dugu gaur bazuela irabazteko aukera, aurrean zijoalako eta bere inguruan zijoaztenak atzean usten ari zelako. Begira, Koldo Fernandez de Larrearen garaipen ederra, temporaldiko laugarrena, lehenago esan bezala, orain artekoak Murtzian, Gaztela Leonen eta Euskal Bizikletan lortu ditu, hau laugarrena, eta iaz ere beste garaipen bat lortuta da Tirreno Adriatikon. 27 urte datorren hilean beteko ditu Arabarronek. Bigarren Stefan Van Dijk izan da, atzoko irabazlea hirugarren, Utarovic. Quick Stepeko Wieland laugarren eta Alberto Ongarato bosgarren, atzo bezala. Toki berbera lortu du honek, Milraneko Alberto Ongarato. Eta gaur irabazi duan, era beretsuan irabazi zuan Euskal Bizikletako etapare, ordun... Agurainen uste dut. Bai, atzetik etorri, etzuan ebaten irabazteko aukerik izango zenik eta atzetik etorri, eta ordun osondo irabazi zuan, da gaur ikusi deu, ba, osondo irabazi duela. Zailkapen eguzi, hortxe duzu, Andrei Kunitzki jarraitzen du lider moduan, baina orain, zandio, 12 segundura dago, Lubet 18ra, Inigo Landaluze, 24ra, toki bat aurreratu du Inigo Landaluzek, eta bosgarren Katuntzef, baina atzoko sailkapenari gainbegiratu amanezkero, argi dago pelotoia zatituta heldu dela, eta segundu batzutako tartea eman dutela epaileek Landaluzek, eta aurrera egin dutelako eta segundu batzuk kendu dizkiotelako, jan dizkiotelako liderari. Ba, eta zandio beak, oen ja 12 segundu, 12 segundu laguna zeako, nik uste diferentzi gutxi dela. Ez da esarre. Gutxi dela. Boko zen baino indartzo basaldu beharko du, baina bestela ez da esarre. Ikurtezagun berriro goitik, Koldo Fernandez de Larrearen esprina, oso indartzu atera da, erdi-erditik. Eta oso garbi, bat askotan esprina zikinak izatea, baina gaur ez dugu ikusi inolako zikinko irik. Utarovic atzean utzi du, Ongarato ere bai, eta Quick Stepeko Beilan ere atzean utzi du. Eta azkenean Mitsubishiko Van Dijk bere atzetik, bere kurpilean sartu dena, hori izan da Stefan Van Dijk, Mitsubishi taldekoa, baina dena baino indartzuago azaldu da gaur, inolako zalantzarik gabe. Garaipen bikaina lortu du Koldo Fernandez de Larreak, eta taldearentzat ere garrantzitsua, denboraldiko 6. baita taldearentzat. Koldok 4 lortu ditu, Igor Antonek beste bat, eta Samuel Sánchezek beste bat. Hortxe dago, Koldo Fernandez de Larrea podiunean, esan bezala 26 urte ditu, datorren hilean 27 beteko ditu, eta pizkanaka, garaipenak pilatzen ari da.
podiumean dauden gizon guztiak hortxe dituzue, eta gogoratu biharko etapa, Burgosetik Aranda de Duerora joango dela, hirugarren mailako hiru mendate, baina lehenengo kilometroetan, beraz, bihar ere normalean esprina ikusi beharko genuke. Guraldetik besterik ez, bihar ordu berean, arratzaldeko zazpiterdietan izango gara.